urteko egunik luzeena eta gaurik laburrena. Gau magikoa da San Juan bezperakoa. Oroitzapen txarrak errausteko gaua. Negu hotz eta iluna agurtu eta udari harrera egiteko unea. Izpiritu txarrak usatu eta uzta emankorra eskatzeko aukera. Suaren, uraren eta landareen festa da San Juan. Amalurrarena. Suak eguzkiari egiten dio ohore. Purifikatzailea eta berriztatzailea dugu. Gaixotasunetik eta sorginkeriatik babesten gaitu. Ekaitza eta txingorra urrunarazten ditu. San Juan gauean, udako solstizioa ospatuz, eguzkiari ongi etorri egin eta laguntza eskatzen diogu, uzta ona batzeko eta etxetik zomorroak uxatzeko. San Juan egunean, itsaso, erreka eta iturrietako urek urtean zehar ez dituzten botere bereziak hartzen dituzte. Baita goizeko iruntzak ere. Landarek gure etxeak zoritxarretatik babesten dituzte. Eta zuhaitz sakratua erdigunera ekarriz, lurrari eta gure arbasoei lotzen gaituzten sustraiak indartzen ditugu berriro. San Juan bezperan, kintxo aurreko urdien, txopue jasote gauen Eskoitzako plazan. Gero, hori urrungoko urtien fatezin soldau. Hori guretzako egun garantzitsua zen, gizon etxe egitzen. Kintuek kalien, hori kaleko itxura die. Baina baserrizetan ez, baserrizetan kintuek egongo ziren, 3, 4, 5 asko jota egongo ziren. Karo, bosten artien asko jota ezin jagolako hau bat egin. Orduen zen, mutil gaztiek. Alde batetik, gaurko kintu paino neusixeu ezien. Beste kaldetik, jentie lanien oitutekuek izete zien. Oina masei urteku ikusten diet ondikan umidi horrek, aizkori hartzen bestakixi, hartzen be. Oin pinu eta pintzen daude, txopuok eta gutxiegu dauz, eta oin pinu, baina gure epokan zetezan txopue. Horreiti dauko izena txopue jasoti ebe. Baina nik uste dut daneti erun izan dela. Arbola bezala txopik ezauen, kale barrenien ozen txopo batzu pai, baina hemen ezauen txopoik. Orduen txopo ez, hemen tentaixe esateak gora. Tantaixe. Izen daile, zuzena, arrama gutxikue, Claro, tentaixe izen bizan, tentaixe. Ez zendu eta okerra. Baizik izen bizan, meia eta oso luzie. Hori ere importanti izan. Orduen, leixerrak, urkixek, zien geixen bat, arbola olako tentaixek emuten hauenak. Kintu gizen bizienak hori bigilaute egiten hauien, intxe dau, olako txie eta edarra da, eta zuzena, eta baldanik politen ebitzezan orduen. Eta zetezan, harrapaun biztezan txopue. Zanbari baserritxarrai, lehenengo egun batzu lehenago aztegitzen begira, eta zetezan, oitxuri zetezan txopue topaute eukita, baina harrapau. Eta normalin beste hausoko baso batea jotezan begize. Baina jentik jakiten hauen da ikusi bai, baina jentik esan protestan, Eta baserritxarrak batzutan kejetaz egin, baina normalien zen oitxura amorun atzez hauen, Botateko ere importanti izan, puntia purketa emazan, esako itxizpeik tentai horrek. Orduan, botateko momentuen ere, jakin bizan zela bota, eta botateko ere, ze aldetara nundi noa, eta hori, maestro asko ote ziren askoak izenak, eta diskusiñok luziek izate ziren. Gara hortan bidiek, ziren basoko bidiek, baina, basek izenak eta barkakin ibilde zirenak, inolako problema gabe. Bizkerri pixetu itean, baina bizkerrien eta ez bat erobi, baizik 21 persona bizien olako arbola bat ekarteko. Gano mutilio konteta egitzen, tarrastaka ekarte gauen plaza aurrera. Lehenengo zuritu, hori ere importanti izan, zuritu punti itxiaz.
Eta puntan ipini, bai, asa bat. Hasi hori ezin zan falta. Eta hasi ere, ortun baten lapurtu bizan. Eta karo, gara hontan asaikia, ez da asa, neguen bai, baina gara hontan asa gutxi ote ziren, torduen nun ze hortutan eta ze basareko dauken hasi. Orduan ikurrin gezauen da, asak, olako asan bat beste, olako gauza bat ibitxezan. Karo, lehengu debekatute zauen da, bai. Orduan, gure sasoien ja, guk ipini gauen ikurrine, bai. Jasoteko ere, normalin ez zauen problemarik. Burdizoka etxe danetan ozen burdizokien lotzeko, puntati lotu eta gora jasotzen fateko. Eskilaran bat ere luzie, txuo ero, motxau ere bauen, eta gero zulu ere aurretik prestatute eta niku zulo ondo pentsate. Oingurruak indabiltzen dira, baina orduen sokakin alde batetik beste aldera, eta bueno. Bai, orduen eskuz, bai. Eskuz sokak ero pinikutzien, da batek alde batetik ditu besteetik, eta gora jasoten hau nien, gero inguruen sartuko ziren egurrek ero sujetetako, eta bai, nik eskuz ikusitxe duke jasoten hori. Bueno, lau aldi eta sokak ipini, eta gero betik egotezan ingenieruek, betikuek laguntzen, eta gero eskila batekin, putxako bat, azte zanin, eskilaria zeuzti txopu horri, eta tiratu alde batea, tiratu beste aldea, eta lan ibiltze egiten, bai. Peligru egotezan, baina, 2 metro igota zauela olako baten, soka bat apurtu inzan, eta, jauzi inzan plazara. Plazara, eta, lehengo nire hanka gainien jauzi izan. Eta, hor egon ginen gaztetxo bat ingresauta, azkenien, librago hauen bi behatorrek anpuntetia, azkenien bakarrik punta bat anpunto izostien, eta, pasa gauen. Sokakin alegindu zan, azkenengo urtea hori zen zan. Baina ja hau ikusten zan, azkenengo 3-4 urtetan danetan jausten zan. Aukizagoen suertia, beti jauzizala udaletxeko teiatuen kontra, beste etxien teiatuen kontra, eta esan jausten, bategon bat lurrera baina ino bainen gainien, eta poliki ikusten zan, tendentzia hori lan zala. Niri suerte txarra niri toketia, baina tendentzia hori zan. Eta hortik aurrera ja, poleak erabildi eta zizien igotzen. Peligru ikentzeko, grua zero jasoten dagoen. Claro, gero kendu zabien musika eskolako edifizio hori kendu zen danien, ja referente bakarri daukazu udaletxea. Ja imposiblea zan, ja esaukon, etxiakin ziren leku hortan, eta ja ez da lehen zauen balkoia eta posibilitatean gauzak itxeko, ez. Baserri danetan egiten zantzue, toki estrategikoen, ikusteko aldanik eta toki geixenetik, aldanik eta zu garra handixena eukideixela momentu baten bestek ezpada. Han behin jau ezu eta besti behin jau ezu eta egote egitzen igual komentetan, ez da? Zaten, gaikun hasitxo zu eitzen da aldekun beba, eta gehu beba, eta apotzan beba, eta borliberren beba, eta zainketan egote egitzen, ilunta barrixe, iluna llega baino lehentxu ja zu eitzen, perpauteko itxe ditu naharrak eta abarrak eta hori eta zu eitxe gauen. Baserri bakotxien gazte batzuk eta albokuen ere bai, zein San Juan zu ondixo egin ere hori importanti izan. Lehenengo itxe zan, San Juan zu eitxe zanien, familixakon bat o hausokon bat, harreman azakutzunen bat hilbazan urte horretan, paterno zer bat erreza itxe zan. Zue itxerakuen kanteta zan. Zeo zer izate zan San Juan portala teina, arrautza bikolkuen beste bi altzuen, zapuek eta zuak erre. Artu eta garixe gorde. Eta gero, biba San Juan! Eta gero zue bajeta zanin, salta utxe gauen. Esaten nagoen horrek arbitxu utxen dutzula. Eta orduan, bentsat, 3 bider saltau enbizte zan, eta gu aburriru arte biltze egiten. Itxe zan, zue apurra da baila alde batetik bestera, saltoin, hori bai. Egotezan lotura bat, egotezan hori purifikazio batekin, terrenuek eta garbi konserbetako, geixotasun barik, eta... Gauzek txarrokan erretezien danak, ez da, hori esplikazio betzetan da daukela. Mamu txarrak usatzeko,
eta onakin geraketako. Oindala 2 urte guritoko jakun eskoitzan tantaile egotzia, beti itxen da San Juan dantza hori, eta gero galdu egin zan oitxura hori. Eta oindala urte batzuk bai hasi zien berriz apur bat dantza hori errekuperatzen eta hola, eta guritoko jaku justo 4 bat euskal dantzetako egon kintxa berdinean, eta guri ilusio espeziala itxan zozkun hori dantzia errekuperetia, eta hori jarri gabon martxan kintxa danekin ikasteko, eta deixentekin gabon dantzia. Eta gero behin zua pizten danien, dano kemutan zeue bueltak zuai, ustot saspidiela. Tantai egoten da bien kintxa horrekin auguretan dau buelta horrek, eta gero ja herri oso azten demuten bueltak zuai. Bere sorte hona ekartzen dau. Orduen dano kemuten dotze buelta, nahi da bienak. Nik entzun dugut, San Juan inuntzekin mosue garbiketie, sala hono, azala oso finu ikien hau gira, eta beti gu orduan eskatelak ero, gintzeta, bedarretan guztitza, mosue igurtzi bat egunarea, zera bai, hori entzute zan. Konta utxen dauen aitxak eta amak San Juan eguneko oseko inuntze, emuten bazauen azalien, urte guztixen azala ondo konserbetan dutzula. Eta erreumientzako ona zala. Erreumi ikentzeko gurien aitek ezaten hauen, erreumi ikentzeko ona lasaten gure San Juan inuntze. Bueno, gurien irie batze gauen bertakuek, nik batzen laote oine aintzanei muteko, fintzen dutza date aurrien. Botaten du iria eta gero larrozen petaluak, gero bai, apaindu itxen da lorakin. Zete zagoen importanti zala, irie etorri zala, inuntzeuki izela. Inuntze dauela, goizien goize hartu eta pintxe zien ate horrek aldien. Eta handi pasau bizitzen gainetik, ortozik albada. Urte guztieko osasun eukitzeko. Espiritu txarrak eta bentsat etxe barrueraz deixiela sartu. Etxe horrien bakarrik ez, ganagoen sarreran ere jartzen ziren. Eta beixepe, holasen paseta ziren. Beixek gugitxu batik askaratate egitxun, eta hiri hotezan botata, eta hirin gainetik, pasau eraitxe jatien beixei, osasun euki egin urte guztien. Basoko lorie batzezan, margaritak, zerbiletak, eta kukufrakak. Margina lorak eta... Zaikuen lorak esaten gauna, margaritantzeko horiek ere bai. Bai, ote ziren, la rosa lilixupe bai, lilixu batzuetan pasau itxenti igual laurota, igual ez di egote baina. Eta importanti hor erbasantan bat egotie. Hau da, erbasanta. Guk hola esate gutzen. Importanti, zaikuenetan oso importanti zan eta ondioka jarraitzen dau, kukufrakak. Gutxi ikusten die baina, horreipe, guk enpeinu gutxi gaun zaite jente gutxi geuten hoen horreike kukufrakak eta, nun baiten topeta ituen ipintxeko horreik. Eta oin ere, ondiokan zendorretan ere, orain 3 urte dela eruten gaunien, alkarra behira, topo dituzue, ez, bai, bueno, kukufrakak. Zendorraiteko, batzezien nahi aurreko egunien itxesan kurtzak, eta gero, goizien lorakin apaindu. Arantza zurixeaz kurtzi itxen zan, eta itxen da. Eta gero, lorak ifitzen die, segun ze lora dauen bertan. Eta kipulan bat ere, bai. Eta bere garaian, gararixe otezanien, gari buru batzuk ere, ifitezien zendorran horien. Jasan sorti eta gero, mesetara eruen, da. Berinkekita zituen lorok ero zendorrok, eta gero etxera. Lorien gauzie baino, izetezan garixe eta hartu eta berinkaketie. Eta aurreko kurtien zaikuzu isoketako, hori biltezan, zendor hori biltezan. Eta gero tormentiero, zer undixe atorrenien, ate horrek aldien, hola ipintxe zituen kaldara baten, non baiten zueiteko, katxarro baten, eta han errete ziren tormenta denporan. Etxie protegituteko, ez dakiz horako bizte iso bat aukien.
gaur arrexen osin bidegun be, bakigu, baina orduen inopezak izan zebe, ez, horren buruz. Nune batue, biezauen ez, nune batue. Etxien sarreratan, pite ziren kurtza txikitxo batzuk, arantza zurixa zineko kurtzie, eta San Juan egunien behinkatuteko loran batero beste ipinte jakon. Eta etxeko sarrera danetan ipinte ziren. Gurutze txiki batzu ziren, 30-40 zentimetro alturango dukina, arantzakin egin, eta importantia horrer basantan bategotie. Eta ituan, ikuluen, ipinte zan beste bat. Baina errezelu dauket arantza zurixe bari astola rosie, esate jakona, basoko larrosien izetezala. Kendu lehen hauena eta barri xepini, olako bat. Eta gero, urti paseta zanien, horrek erretezien zainjuen zutan. Zainjuen dala, portalatan egosien. Amalau batzo zaupeta jotzen, zazpiaztoren gainien. Beste amalau, lotroio baten gainien. Biba, biba zainjuen, zuak eta zapuak erre, hartu eta gaixe gorde.